Bueno, postre egin behar dugu. Cupcakeak. Nola egiten dira? Horra zera, Madelen antzeko gengo itxugu, ez? Lehenengo. Eta horra zein behar dugu lehenengo, aurrena. Oazen lanean hasten. Hemen zein behar da? Madalen amasain. Bale, eta masaiteko, ze behar ditugu? Gauza borobiloiek, hor daudenak. Arrautzak, irina, Bai. joguda, Bai. Eta beste gozo. Azukrea. mantekilla. Eta gurina. Oso, ondo. Ba, venga, lanean hasiko gara. Arrautzak inaziko gara? Bakizu arrautzak buskatzen? Bai. Seguro? Jak, bueno. Txorieneko bigarren generazioa libre, ja badago martxan, Hemen etorriko dira, hemen aurrea, dina eta... Zate dute, sukaldari bat ez dela espertoa esku bakarrakin puskatzen ditun arte. Erakutziko dizu nola puskatzen asko batekin? Bitu. Hala ere garrantzia, matxo irakutzi diozu. Hemen apurtzea baino hobeto hemen apurtzea. Baki zatik, hemen apurtzen bauzu, azal zatitxoen bat, barrura bota alda. Hemen apurtzen bauzu, erortzen bada hemen da, erortzen. Eta gero esku batekin, horrela. Eta besteak nola nolantza, bitartean. Ikateatzen, ero askura iten, nahizuna, Holaxe, baina zuk aurrena ikasi bi eskukin ondo, baina beti hola aldala kanpon. Oso. Bale, arratza baditugu. Azukrea. Hau atzera, ze gehiago. Azukrea. Gaina hemen neurria, bueno, hau ondo etortzen da, zuekin duzu jogurre baten ontzi baten oinarri hartuta, ez? Eta hoien neurri, hiru arrauz eta gero jogurra, naturala normalen, eta oinarri, neurri berdina bi azukrea eta hiru irina. Eta gurina ere neurri berdina. Hortako ondo etortzen da, hau jogurra, badaude bizkotxoan eta holan errezeta batzu baita. Eta jogurrak... bizkotxona, berdin, egu Madalena bizkotxo zela ditu. Bale. Bai, normalen bizkotxonak batzuk gurina ez diote botatzen, eta aldea, bai, Madalena beti gurina eraman behar du. Eta hau arrotzen, ez? Bai. Venga. A ber, gaina entatu, nahiz ez? Olako antzeko bat berak esan dit, olako badukazu letxean. Bai. Hobia izango da gura. Bueno, ez dakit. Ba, seguro baietz. Eta hau, bueno, gozaltzeko ero. Eta hori zain ibar dago, arrute? Nik askotan merendatzeko. Gabenen igual ditxarrako egun bat etxen gaudela txerrik gabe. Bai, Geratu ere egun bizkotxo eta. Bizkotxo. Eta dendan, hemen ikustituen eta tega parte, bueno, txankretak baitu, soin udara bat horrela eta... Ba, bueno, kasi ginen ekatzen asko guk erabiltzen ditugulako eta gure umekin, da, bueno, die bizi guztiko kangrejerak eta ekarri genituen ere zekan Igor marka zizurki lasteasu alden sortu zen, enpresa hau. Naiz hau hain ja Levante alden eta Espainin egiten dituzten, Benidorm alden edo Eltxe hor nun baiten, baina izatez enpresa hemengoa da, bai. Eta, bueno, pixka bat ere, horri lotuta, ekarri genitun. Baina hori, gu normalen asko juten landako urtegira, eta narritik da dana. Bai. Eta holako, eta honekin kangrejera ditzen zila. Bai, kangrejera ditzen, txikitetik beti helako, bai. Eta duketena da plantilla duketela, eta bide pixkat eroso xegok, eta bueno, aukera erabili izan ditugu, eta horretik erabiltzen, topatzen duguna gure gumentzat, gara dendara ekartzen dugu. Arroparik eta hola egin? Garai baten hola zerbait euki gendun, baina gutxi. Arropana mundu zaila da. Taila, kolore, asmatu, zerbait euki gendun, algodoi organikozkoa eta hola, baina bueno, baina ez daukego. Bueno, zemuz da hori? Ondo. Ondo? Rotu da, Bai. Hori, laranja kolorekoak eta gaira horitu indira. Eta honi ze bota bertzen gero? Botako jogu jogurra. Bai. Igual, jetxingo du pixak. Bera, altzen guzut. Bota. Bota jogurra. Eta hori bizkotxoa egiten ari gara, hemendik musu handi bat, Otxandioko Maria Jesuseri, lehengunean, Otxandioko Maria Jesuseri lehen jatetxea zeukanan Otxandioko plazan, eta munduko postre goxoena bera egite zituen da. Lehengunean, bronka botazian zegin duen ostegunetan egiten dugu errezeta zaharren eguna, biharko egunez. Eta egiten errezeta antzinako liburuetatik hartu, eta errezeta liburu hortan agertzen moduan egiten ditu. Eta bera ditu zian, lehen ikusi zaitut eta bronka botatzen. Ze horrela bizkotxo ez da behar, arrautza bakoitzeko, arrautza bakoitzeko goiaraka bat azukre,
eta goiaraka bat irinaka. Ondo arrotu eta gero ez da izan. Ni txikitan amonak nire egiten genituenen bizkotxoketa zan, arrautzak hartu, pixatu, eta Eta horren zaitan arabera- pixu bera azukra irina proportzio bat, baina goatzen naiz, arrautzak eta genuen nola baskulaitako bat horratzakin, zarraitakoak, eta 3 edo 4 arrautz, segun zenbatekoan egin duen, eta horren pixatiten pixu genituen, bai. Ba, honek goiaraka da bat. Azkenean, bueno, gutxixo izango zen, arrautza bakoitzak 35 gramo erortik ibiliko dira. Bueno, auskol gabe igual gutxixo, ero gehiago, tamainoen arabera. Eta goiaraka da bat irina da, izaten da normalean, 20 gramo ero. Hori da, goiaraka da natani naiz beti, grama joden. Bueno, mantekilla burina batako jo, eta gero ja irina. Gelituko baita? Bueno, bertan txe. Bueno, bai, hola. Xoe. Tak, bi. Bigunduta dago, ez, Bai, gurina? pixka bigunduta. Hoxe. Eta bain ja batako jo irina, lehenago, Tamizatuta dago. Tamizatuta dago, puntu garrantzitsu bat izaten da. Bai, ze bestela gero... Bai, asko alperkeria ematen dio, baina gero ez da ondo Pinportak egiten igotzen. dira. Ez da ondo igotzen, ez da, eta bueno, eta gero legami pixkat ere bai nastuta. Labea zenbatean nahi duzu? Ni 180 inguru, 200 hor nun bai. Vale. 15 minutu, segun tamainun arabera. Bai, magdalenak izatera azkar jene. Bai. Eta lehendik beroa daukagunez, Bai. orduan zaitu ningo zaigu. Oso ondo. Eta bain irina nastuko jogu. Zintxoan dago zure borratzean. Bai. Bueno, lehen hemen guztua zegoen, gero esan du etorri bat dela. Bai, dekoratzea. Apaintzea bai. torren nahi dela esan digu, así Dekoratuko que... dituela berak. Bueno, bautarra joan irina. Nola, oso... Irina nastuko dugu xuaben bai. Bueno, ikastolan nuntza da, zarautzen? Ikastolan? Zer moduz ikastolan? Ah, bueno, esto, Salvatoren. bialduko dio, bueno, irakasle nor daukezu? Maider Larrañaga. Musua Maiderreri Museo esan, Maider gaur patxin du, baina bihar jungo naiz, txintxo. Bihar ikusiko zaitu. Gelako esan ikusteko zuri, sartzeko interneten, eta EITB nahieran behiratu hor, ero bezala bilatzailean jartzeko txoriene meitai. Hori jarrita, gaurko saioa agertuko da, etorre interneten ikusialko zaituen lagunak, edo zein egunetan. Eta zuke bai, Bai, gukero ikusi barko. Gaur ez zingo zuk, ikusi? Ez, gaur. Gero, etxea jute zabenen gauen, Ikusiko dugu. eta ikusi, aber, nola egin duzu. Eta lehenguzuk eta itonak eta monak eta dena ebixetu barko jau. Zango dute, hemen gaur ez Eta tango gelaki dei ere, bai. Eta lehengurtatea eta honen bizi ginen. Orduan peru ditu lagunak handa hemen. Lagunak handa eta hemen, bisitatuko. Lehenko azten, urteroko eskursio egiten dutena gau bat pasatzeko eta idena, etorri ziren atangoak Zarautza. Eta peru beraiekin egon zan, eta surfeatzen egon ziren, eta, Eta zuk ingo zen dudan gidalanak, erakutzi pixkat galdu eta egiteko ziren, bueno, zer behar zuen. Zarauztarra. Ondia Zarauztarra. Bueno, nik uste beti izango dela eta ondarra. Zarautza oso polikia da, baina eta hone. Nik uste biak, haiet. Hemen badukagu, eta inguruko olako lankideen bat, ero. Baten bat badago hemen. Bai, desente, baina baten Tolosako que bai. Makilatzea joan genen topatu ega Tolosako batzukin. Bueno, honek nengo duguna da, biberoia beteko dugu. Biberoia? Gerrexago egiteko. Amitxe. Ez, handixo bat. Adurrek peruk handixo hartzu biberoia. Uiten hartzea duzu biberoia. Ni biberoia, nik hori uste nuen, biberoia sartuko dugu, eta nik hori uste nuen. Ara, pixkatu naztu, hori hemen. Eta atzera. Teko den? Hoi bai biberoi modernoa, eta hori zaiten da gero eran? Ez. Adi? Madalena betetzeko. Eta madalena betetzeko? Bai, manga pastelera bezala, Bira. Errexago. Gehien bat umekin errexiteagatiken. Azkenen beraiek betetzeko eta manga bat erabiltzea beti da zailagoa. Bai. Hau ez duzu salduko, ez da? Ez, ba... Bueno, maitean hau ez daukazu, Beste guztia bengo aldekoa bai, horkoak, ez? Horkoak ez, egia esan, guk kitorio zigen duen dela gutxi. Kakitekoa dekedatzeko eta oso ondo da. Bai, guk daukagu, araitze dio, horrentziro ekarri zion gabonetan, bonboiak eta txokolateak indan lan egitekoa bat. Eta beste borobiltxe horiek eta bai. Bai, ari...
Gure txian be, gure sorgina beti eta zer imara zukalden beti zukaian da, bueno. Bai, gure beti. Ondo. Bai, nire ustez bai. Tira da, iritsita, bega, ine pizza neurri amatu izkiote. Gure gune ematen ikasle pixu batea jote bai ere jakingo dute. Zerbait egin. Arraroak, bere egin zen arraroak. Zatikan, jo, askotan. Ni hor goratzen naiz anaia egon zen Gasteizen, ikasten, eta han miniz paperei bizitan, da ikasleen pixu guzitan, argina non liburua, han baten bat zegoen. Asi gabe. Nire garbitu, eta tapajarreko jo. Eta hori, olon proto da. Horrela bakarrik jateko. Atza horrek, aurreko nien gainitu nien Madalenak atzo nahi zituen masajan egin gabe, ja. Labea sartu da, asarrez egon. Ez zula nahi labea sartzea. Ni lagun neukan ustorea, ojaldrea, masa gordina jarri zuen. Nik batzen naiz, nire izabakat Maria Jesus, Tolosakoa, egiten zuen izugarrizko krema pastelera. Eta galletakin jatek duen krema pastelera. Hala, baino. Zto berria. Koiaraka da. Bai. Ni koiaraka. Bueno, a ver. Vale. Beteko ditugu. Bai, eta gero, hemen, labeko erretillo batean. A ver, jarriko ditu hemen. Jarri hor. Hortxe. Epa, eta bete ingo ditu. Hau bai, biberoia, Hau gozaltzeko hartuzkero. Barri iten du. Atzean dagoen beste sorgintxoak, barri iten du. Hoitu baldea. Perfecto. A ver. Venga. Goraino ez, Onola da mentrukoa. Behatz bat gabe utzi bera. Bai, zegero zeiten dira, hasi. Ez dakizten pilazten, Gehiago pentsatzen. Badaude batzuk, bai, segun... Segun masazken dola iten duzun, zer botatzen duzun, zenba denbora gehiago. Eska gehiago. Horre, bai ikusten itxura daukan? Horre, no esaten. Horre, bai ikusi ez uzako mokiz euskan. Horre nantzara. Pixka. A ver, nahi dugu. Eta datorren urtean, hemendik 2 urte barrutorri beharko zuen berriz, ja, baina adurrek harriko duzu, hemen zukaldean. Ez? Bai, adurrek intarko. Zer, adurrek egingo digu zerbait, ez? Bai. Bai. Xe baiet, seguro baiet. Momentoetan adurrek egin guztoko daukana da kokeka. Koketa? Tomata de tortilla. Bete patata tortilla. Koketa, gauza gozoa, koketak, Adurrek asko zatu, koketa. Eta gero honik gainean jarri behar dugu, esne gainean, eta gurina, hemen dago, gurina eta azukreakin egin dako... Dekorazio gara biltzen den. Horre, izen bat dauka. Glase ez, holak izen bat ez dauka. Baina, cupcake duan dauka, mantekilla inglesez, oza... Butter. Bai, butter cream, ero... Butter cream, bai. Itxiko zaigu. Zaigu dago puskarra. Dinak igual. Dina, puskartera! Ez, nik uste dut peruz. Zuizte dantzea puskarra botatzen. Amatxo da, puskartera! Amatxo da. Ni ez. Ni txintxut. Ama, mesede. Listo, desastre. Listo. Venga, la vera. Venga. Zenbat, 15 minutero? Bai. Venga. Kontuz, erregabe. Vale, oinik. Vale, hau, 15 minutu sartuko du. Gerengo duguna esne gaina arrotu, hau gurina eta hauek nastu ingo ditugu baita, oso urtut ez dagoen behar, ez? Ez. Nastu ingo ditugu eta ero hori da. Eta behin dana listo daukagunean, etorriko gana da montatzen, Zeioan. Ba gaude, listo. Hor betegarriak. Gurinezkoak inditugu, esne gainakin ez da izan duen, horako sabotaia txiki bat indio esne gainak eta ezan arrotzen. Orduan inditugu, hau, bueno, eta honek kolore berezio dauka, masustan sukua ibili dugu, eta hau gorrixka atea zaigu, baina ez dela da gurina azukrerakin. Glas azukrerakin bai. Hori da. Eta gero frutak listo dauzkagu, eta hain betetzen joan, berda? A ber, tramankulo izertako da. Baina balin badugu, bete, barrutikan ere bete, honek, zula egiten dio. Claro, eta guztu inbarko da gero. Bai, gero guztu bai. Beharrezkoa. Venga, ba, hasi, ni... Venga, a ver. Venga, dino. Alba. Venga. Oso, ondo. Ze palita. Eta goxua, hori egon behar dago. Zertan ibiliz aurratzek aldean oin dina, gu hemen ginen bitartean.
Marrazte. Papela zikindu eta zikindu. Haintzu jarri fruta batzu, bai? Venga, jarri ez bani. Eta kada zen jarri ez marrobia. Zein fruta uste zuri dina, gehien. Marrobik? Ero kiwia. Ze hona. Eta eramen apaintziena izu. Bakoitzak libre. Hori nitzat, hau handina nitzat. La rosa. Ze itxura. Eraman alditu nik hauek etxera gero faltzeko? Bai, ero ez. Osuek eman gutxuzue. Baina zuek egite jozue. Bueno, eta zer, buru hortan zer ibiliko da, suposatze dut horre trenak ibiltzetik aparte hor gainekalde hortan, beste erronka berrikero ze etorkizuna begira zer daukazu, Bueno, gu asko lan iten dugu, bizitzan zehar agertzen zaizkigun proiektu ezberdin, azkenen bizitzan zehar agertzen da jendeakin eta historiekin, eta bueno, bagabiltz Tolosaldean, ez denda bat zabaltzeko, baina tailerrak eta gauzak egiteko leku bat, eta alaznerean egongo da. Eta bueno, gabiltz azkenen elkarlan ezberdinak egiten. Anderrek ja kafutzizun nahi dela 6-7 hilabete hola gabonetan. Ja pixka bat gehiago enpresara dedikatzeko. Eta bueno, azkenen proiektuak martxan nola ideia batzu baditugu, eta momentuz. Aitzakia balkago, pare bat urte barru etortzeko na, ja adurrekin etortzeko na. Aurrengo adurrekin, pizza bat edo zer prestatzen dio. Edo jan. Baina, ze artista zara zu? Hoi da itxura dukana horrek. Nik hau jan behar nuen, baina ez dakit, duda daukat. Mira, benetako artistak. Ni utziko jasu bat iken? Horrek kibuia barruan, eta nola ingo dio? Kibuia barruan? A ver. Hola. Zapaldu zerte eta... Behari artista, bida, Peru? Hola! Eta nizen batako txokolate pixan, gainetik niko. Sorpresa, ez tomaten kibia dunik barruan horrek. Eta txan... Eta horrek ze botako jo. Takita askori daukan horrek, Dina? Venga, indarrasko. Indarrasko, hori da. Izue, ume izateko zaetenak, ero oparitzeko norbaiki nahi bat izue, hau bai dala opari polit bat ez, norbaitek umeak izan dituna, webgunea, zein da? meiteimeitie.com. Sartu hor, bada aukerarik webgunetik erosteko? Online denda bat da, eta produktu ila guztiak daude. Bukatu da. Esan zunik, honek, sakatu denik iztuko dugu, fuerte. Justu. Opari polit bat izan aldala, detailetxo bat, olakoa, eta, gauza pila dauzkate aukeran. Probatu aldut bat, hau usten diazu? Ez da? Bai. Honekin bako zeiten da beti? Nahi gabe? Zara. Garbituko diazu zudurra? Ez! Hola utzi behar aldiazu! Hola, paiasito. Ni marruia jarriko. Jan, zuzein jango zuzin. Zuzein. Bat eta gehiago estra. Hombre. Uste zube probatu behar. Pero zein jango zu. Zein hau neria. Hori, venga ba, jan. Hori da, hori indarren behar dena. Nik peruena probatuko nuke, Platano eta guzti. Marrubik inda. Olo. Venga, bota txokolate. Mira, hain zuen probatu. Tomaia. Beira, Hori artelana da, Hori ezin da jan. Hori hola mitziko du. Gainona daukana da ere, mantekila masak gero frigorifikon gortu iten da, eta oso ondo mantentzen die. Aritugu bezperatik egin oparitzeko edo. Bueno, eta zuek ez dituzu jan behar, txikila. Venga, jan. Hala, probatu. Venga. Dina? Dina gestu nahi, ala? Que dina alanen bukatzen nahi. Beira. Ez da edo zeinekin moldatzen. Bueno, hemen eman eskero, gaiak, 2 ordurako gau. Txikila horri bilira 3 gaietakin, hor kanpuan. Kartetan. Bera kartetan, bera bakarrik. Hemen ez dute, umeik asko simplea da. Jendia. Gehi komplikatzen da askotan umekin.
Bueno, ba, alako maten erabaiko jatea dinak, baina guri saioa jo nintzaigu, eta laburpena, Marko, dina, probatu bat. No, izu nik uske? Mira, probatu, ulan. Ez, nik uste kanelo jakin jabete dala.